Gislan sortu genuen gabezia bat somatu genuelako. Inteligentzia espaziala edo nahi baldin badugu lurraldearen gaineko ba, analisietarako eta ba, ikusten genuelako bazegoela gabezia bat. Eta aldi berean ere aukera ugaritzen ari zirela, ez da? Bor batetik an, Europako Batasunak ja inspire araudia abian jarri zuen administrazio lokalak behartze zituena datu espazialak, tokian tokiko datuak zabaltzera eta eskaintzera, bai aldundiak eta bai Eusko Jaurlaritza eta apustu handia egiten ari ziren, eta datu asko ari ziren askatzen ba, enpresek eta organizazioek erabili zitzaten, eta hor ikusi genuen bazegola aukera bat zabaltzen ari zela. Eta era berean ere ikusi genuen teknologikoki ere aukera gero eta indartsuagok baziren aldetik, organizazio txikientzat gero eta eskuragarriagoa zela lurraldearen gaineko analisiak egiteko tresnekin ibiltzea, ezta? Urte horietan, hasieran ari ginen bezero jakin batzun premia batzuri erantzuten, premia hori oso lotua nahi baldin baduzu, ba, hirigintza, obra eta zerbitzuak, ezta? Argiteria, ursareak, trafikoa, aparkalekuak eta alako kontuak, gero eta eragiketa konplexuago eta arantz ahon behar izan genuen, batez ere gero eta datu handiagoak edo datu multzo handiagoekin ba, soluzioak eskaini ahal izateko. Hor aldaketa interesgarri bat gertatu zela. Izan zen, nolabait ere, organizazioetan belaunaldi aldaketa bat, eta belaunaldi aldaketa horretan ohartu ginen gero eta gehiago zirela ba, zetozkigun gazteak, datu baseetan adituak, kodifikazioan ere ba, gero eta jantziagoak, euskal hiztunak, euskaraz eskolatuak eta euskaraz lan egiteko borondate zetozenak, eta nolabait ere, zera, ezta, gaitasun teknologikoa handiagoa izateak guri ere, ba, nolabait ere, aukera bat eman zigun, ba, zerbitzu osoagoak emateko bidean jartzeko. Teknologia oinarri duten enpresen ezaugarri garrantzitsuetako bat da, bakoitza aditua dela bere lanean, ez? Eta gu behar genuen, eta alako taldea genuelako, ezta? Ba, genituen geografoak, kartografoak, estatistika eta matematikan adituak, eta behar genuen denentzako parte hartze eta inplikazio konpromiso personalerako egitura bat. Eta hor une batean ba, ikusi genuen interesgarria eta agian gure kasuan ere bizirauteko ezinbestekoa zela ba, aditu sare hori, lankide sare hori, ba, nabait ere kooperatiba izatera pasatzen. Urrats hori eman genuen eta egia da, bueno, une honetan talde txikia izan da ere, ba, adituz osatutako talde bat garela, elkarlana gakoa dela, eta nabait ere nik uste ba, lizta, kooperatiba izaerak aukera hori eman digula gure txikitasunean. Une honetan 8 lagun gaude. 8 lagun, esan dezagun, 2 lagun gaude kudeak eta sustapen, salmenta eta bezeroarekiko harremanean, eta beste 6 lagun daude ekoizpenean. Gislanek, nolabait ere, Gislanen bilakaeran beti datuekin lan egin dugu, hau da, datuen zientziako prozesuak aplikatzen ditugu, bezeroari datuen alorrean behar duen hori emateko. Eta eman behar diogun hori batzutan izan daiteke txosten soil bat, bestatzutan izan daiteke aplikazio informatiko bat, eta askotan ere aholkularitza, nola ez, datuekin da, nola gero eta hobeto lan egin. Bezeroari datuen gaineko soluzioak ematen dizkiogu. Egia da, badugula espezializazio bat, eta da lurraldearen gaineko informazioaren prozesamenduan. Eta horretan bide luzea egin dugu. Baina gaur egun datuen zientziatik, bezeroak datuetatik lortu nahi duen hori lortzen laguntzen diogu. Adimen espaziala azkenean da jakitea zu egiten ari zaren hori lurraldearen gainean duen eraginen aldetik, ba, ea hobeto egin dezakezun, ea beste modu batera egin dezakezun, ea gehiegikeriak dauden, ala gutxiegi eskaintzen ari zaren, ezta? Erraz ulertzen da, esate baterako hori ekarriko bagenu ursarea eman dezagun matxura bat badago, eta badakizu matxura non dagoen. Ez dakizuna da, ura mozten duzunean zenbait etxeri eragingo dion, ezta? Nolabait ere gure sistemak albidetzen dio, kasu honetan udal bati jakitea ba, ura moztu aurretik zenbat atariri jakinarazi behar dion, hain zuzen ere ez duela urik izango hainbat ordutan. Euskaraz lan egiten dugu eta egia da euskaraz lan egin dugula sortze beretik, ez? Gure enpresa proiektuan bertan gure buruari ere agindu geniolako ba, euskaraz lan egin nahi genuela, gure konpromisoa horretan bai irmoa dela. Ez da, bezero euskaldunari behar duen teknologia euskaraz lan egiteko moduan jartzea. Eta uste horretan gure arloan ba, bueno,
ba, erakutsi dugula gaitasuna. Euskara guretzat erdi-erdian dagoen ezaugarri bata. Hori esan da, ere, esaten dut, bezero oro atseginez hartzen dugula, bere hizkuntza edo zein izan da ere, eta oraintxe bertan, ba, bueno, Kataluniarako lanean ari gara, eta katalanezko produktuetako bat katalanez jartzera goaz, eta aranez ez jartzeko ere ba, eskatu digute. Guretzat Indeus garrantzitsua da, batez ere, topatu dugulako badela jende bat eta hainbat organizazio oso garatuak, ibilbide luze bat egin dutenak, ez bakarrik bere sektorean, baita hizkuntzarenean ere, guretzako, bueno, bada gure buruari zagitez, lasaitasuna edo poza edo nolabait ere baikortasuna ematen dion ekimen bat. Egia da, elkarrekin egotea, elkarri entzutea, bakoitza non dabilen, zertan dabilen, eta elkarri laguntzeko aukera izateak, nolabait ere ematen dizula halako indar bat, ez? Eta indar hori gero etxera ekartzen duzu eta etxean sustatzen duzu. Komunitate kultural moduan bizi dagoen behar badugu, kultura horrek eskatzen du jarduera profesional, jantzia, jasoa, eta kasu honetan teknologiarekin bete-betean lotua, ez? Eta hor dago apustua, ez bakarrik enpresena, baita ere, esan dezagun kasu honetan, euskal hiztun herriarena.